beti esan izan da, itzultzaile eta interpretearen ezaugarrietako bat dela ikusezintasuna, edo behintzat oso nabarmenez gelditzea. Eta aldizkariak hain zuzen ere balio izaten du ikusezintasun edo mamu izate horretatik irteteko, bai itzultzaileak, interpreteak eta zuzentzaileak geure eskua gehiegi ikusi behar ez delako, baina beti hor egoten delako. Eta beno, berridazletza aitortzen diguten neurrian aldizkariak ere horren berri ematen du. Beira, zenez sortu zen Martuteneko itzultzaile eskola. Martuteneko itzultzaile eskolagia hau sortu zenerako 4 urte edo 4. urtea zeraman, beraz esperientzia pixka bat bilduta zeukan, jakiteko bai bere ikasleak eta bai inguruko itzultzaile ze premia zituzten eta horrela. Gure biltegetako bat dela, ez da, esperientzia eta hausnarketen berri elkarri emateko tresna, Josuk esan duen bezala, eta oso funtsezkoa dela itzultzaileentzat sortutako tresna delako. Zenez, bada, guztien elkargarri izateko jaio zen, eta hala da, eta hala izan da 35 urtez. Adituak eta arituak gogoetan eta eztabaidan elkarrekin jarduteko plaza zabal bat izan da. Hain izan da ala, non Zenezen plazan sortu baitzen eizie bera. Eta horrek erakusten du, nire ustez, zeinen ezinbesteko izan dugun, eta dugun oraindik gure ibilbidean. Mi método de trabajo suele ser portada en color entre 12 y 15 dibujos intercalados entre los diferentes artículos. Suelo trabajar en blanco y negro por condicionantes de la revista, que es en negro sobre blanco el texto. Es una pena que no salga en color, pero bueno. Y tengo total libertad en la revista, con lo cual el placer es sumo, ¿no? Orain dela aste bete jaso dugu etxean Zenez eta jarraitzen dut pentsatzen, lehen ere pentsatu izan dudana, ez? Aldizkariak asmatzen duela benetan unean euskal itzulpengintzan edo gure jardun honetan gertatzen ari denaren berri ematen neurri batean behintzat. Eta hori oso eskertzekoa da. Eta baita ere profesionaloi eskaintzen digula leku bat, Itziarrek esaten zuen bezala, ez da, gure esparru hortan dauzkagun gogoeta edo hausnarketak edo gu geuk besteekin partekatu ahal izateko. Hor daukagula euskal itzulpengintzaren historia eta eizie elkartearen historia jasota. Bertan azaltzen da elkarte bat sortzeko premia ikusi zutela, eizie nola sortu zen, eta gero datoz, jasota eiziek izan dituen proiektu garrantzitsu guztiak. Karpena, nik uste, hemen gozorren ez dago, gozornegia, baina, uniko bere arrazuak urri batian, konponduz elektrotipo profesionalakin daula, txinera, japoniera, rusiera o Europako ekialdeko hizkuntzetako testuak ondo ematia izan dela. Kanpoko gauzei buruzko informazioa nonan aurki daiteke, baina euskal munduaren ingurukoa Zenezen. Hori da, nire ustez, gure etxeko apaletan ezinbesteko aldizkari bat. Eta kanpokoa oso ondo dago, baina baloratu behar dugu etxekoa. Eta eman behar diegu balioa gure kideei, gure ikerketa kideei eta gure munduan egiten den ikerketari ere balioa eman behar diegu. Nik azkeneko alea jaso nuenean, behin gehiagotan, lehenengo aurkibidea, begiratzen dut beti, eta lehenengo eramaten dudan poza da, eta benetan, orain izugarrizko poza ematen dit, egile asko ez ditu dela ezagutzen. Horrek esan nahi du, ni aurrera joan naizela, baina atzetik hainbat jende datorrela. Eta benetan, izugarrizko poza ematen dit horrek. Jartzen naizenean gaiak ikusten eta batez ere gero lanak irakurtzen, benetan ikusten dut garai bateko ametsa bete dela. Zenezen lehenengo alera jotzen badugu, ikusten da, 1984an, sarrerako artikuluan aipatzen dela, nola egunen batean behar bada planteatu beharko den, itzulpen automatikoa erabilgarria izan daitekeela esparru batzuetan. Beraz hor badugu ari bat euskal itzultzaileon, ez itzulpenitzaren behizik, eta itzultzaileon historia hilkatzeko. Eta historia eta guztietan bezala, dira persona batzuk izen abizenez agertzen dienak.
Eta Bertolt Brecht bere poema eder batean salatzen zuen nola historia liburuetan errege, Zesar eta enperadoreen izena bakarrik agertzen ziren. Erregina eta emperatrizena hori etzera hartzen baino, utzen zago. Senesek uste dut asmatu duela, zazpiatedun Tebas hartako argin eta sukaldariei, arotz eta oialgileei hautza ematen, guri hautza ematen. Eta lekukotasun hori gehien bat, azken urte luzetan argitaratu diren elkarrizketetan dago. Zuzentzaile, interprete eta itzultzaile hoien hitzetan eta hitz hoien oihartzunetan topa dezakegu guri ibilbide, guztion ibilbide horren berri. Jakina Senesen orrialdetan ez da dana sartzen, evidentea da. Zenez rara abiz bat da itzulpenari buruzko aldizkarien munduan. Helburu akademikoa dauka, osan daiteke helburu akademikoa duela, itzulpenari buruzko gogoeta eta ikerketa edo oinarri teoriko bat lantzen duelako, eta bereziki lantzen du gainera itzultzaileentzat. Eta nik uste dut hori dela bere meriturik handienetako bat. Senez zer da idazle batentzat edo niretzat zer da. Eta egingo du beste galdera bat. Idazle bat nola jarduten du bere idazketan ez baldin bada hizkera landuz. Eta ez baldin bada bere baliabide literario guztiak landuz. Eta nun daukagu guk idazleok material esango nuke bakarra idatzia horretaz jardutekotan ez baldin bada Senezen. Senez niretzat ezinbestekoa da, ez Senezen
zerak niretzat, hilero jasoko banoi, bakotx izango izan ezaken bakotxarik handiena. Baina zenez beti izango da, zuek lanbidean dihardu duzuenok nahi duzuena, hori beti. Eta barkuak, itsasoak, lehen ikusi dugu bide batez zorionak ikusentzunezko eder horrengatik. Ikusi dugu itsasoaren inguruko iruditeria hori guztia. Azkenengo editorialean ere horren gainean egin dut, zera aipatzeko Cabafizen poema ospetsu hori Itakarako bidea. Azken baten iruditzen zairalako zenez hori dela, Itakarantz doan barku bat.